Kaixo eta ongietorri Zurriolako butaka saiora. Gaur astelena da, bai, baina asteburuak ekimen garrantzitsu bat utzi digu. Donostiako zinemaldiak, zineman parekidetasunaren eta emakumearen inklusioaren aldeko gutuna sinatu baitu. Bolo-bolo dabilen beste izen bat egunotan, Ryan Goslingena da, baina guk protagonismoa beste bati emanen diogu, dantza filmari hain zuzen ere. Donostiako zinemaldiko sail ofizialean dagoen Euskal Herriko film bakarra. Zuzendaria, Telmo Esnal, gurekin izanen dugu. Prentxaurrekoan ere izan gara eta irudia gerturatuko dizkizuegu. Baina hori bakarrik ez, ohiko sailek ere, ohiko atalek bere tartea izanen dute. Gu, asteragoaz, aurretik, iragarki bat. Gerozta gehiago dakite euskeraz, baina erabileran jarri behar da indarra. Yo no hablo euskera habitualmente, pero entiendo bien euskera. Euskerak sormenerako ateak ere irekitzen ditu. Niretzat euskera komunitatea da. Euskera nire amata aitaren hizkuntza zen. Euskaldunon eskubideak errespetatzeko bidean beste pauso bat da hau. Ahalegin du naiz euskara lantzen egunero eta pozik gainera. Euskera sartu da nire egunerakotasunean eta hori niretzat lorpen bat izan da. Ni badakit Donostia euskalduna dela, demostratu ezagun Donostian euskaldunak bizi garela. Euskara nire ama hizkuntza izan ezarren, ibilbidea egiten ari naiz nirea izateko. Nik uste ere ausartu behar dela euskaraz hitz egitera. Ba, oraingo honetan proiektu bati orduak, egunak, hilabeteak eta urteak loturik egon den zinemagile bat daukagu hemen, Telmo Esnal, kaixo Telmo, iritsi da azkenean estreinaldiaren eguna. Bai, bueno, gogotsu. Gogotsu zaude? Bai, desiatzen ja jendeak ikusi zala eta... Ez zaitut urduri sumatzen? Badakiz ere gindetan, badakiz pelikula mota dan, oso berezia da, desberdina, barro-barrotik atatzaidan pelikula bat da, eta ez deni bakarrik, baiz eta parte hartu dugun guzti hori, dantza mundua... Bueno, beti danik zautzen duten mundu bada, zine ere bai, eta pelikula honekin egia da, neko lasai naho, bai. Baina neure harritzen naiz, zaitzatik, baina bai. lasai naho, badakit zere indetan, badakit batzik gustatzen zaiela, beste batzu ez, baina hori da egin detena. Eta... Zuk esan duzu, dantza mundua ezagutzen duzula, eta bai. Ze gertatu da, orain uztartu dituzula zure bi pasio? Dantza bai, eta zinea. No, nola bait ala da, ez? Ni dantza egin nun ba Madrida jun arte, 28 urte arte, eta zinean ja hasi nintzanen, ba bueno, ja gero eta gutxiago dantzatzen nun, enokan demorik ensaio eta juteko talari, pixkanak gautzen nun, eta gero naiz mundu hortatik haut erabat pelikulakin hasi arte, ez? Eta elkartu dira bere nire kultura munduan, bere nire bi lekuak iruditzen zaizu, bai. Zinea eta dantza. Eta oso ondo sentitu naiz pelikula egiten, berreskuratu dut berriz ere dantzaren grina hori. Bai. Eta berriz ere dantzan hasi naiz berriz ere eta ondo, gustoa. Dantzan hasi zara berriro ere. Bai. Bentsa. Balio izan dizu horretarako ere bai. Telmo, non dago pelikula hau egitearen abia puntua? Dantza pelikularen abia puntua. Bueno, nik pelikulan dauden dantzari batzuk nerekin dantzatutakoa dira eta batek esan zia, illa dantza egiteuan esan duan, egunen baten pelikula bat ingo dira, nien itzan akordatzen. Eta abia puntua nik uste urte berri hona mona bukatu ginunen, Koldobika gaur ditzen, egon berri hau, izen berri hau gauz bat eta azta, ideia batzuk aburuan, egonai, bukatu arte pelikula bukatu nun, da, haber, zer dugu. Dantza tradizionalaren inguruan zeo zein berri hau, eta horak jatu nintzen behira, eta zan dira, jo. Hori Koldobika botaz izan. Bai, eta ba, ik esaten bade gori, ba, igual momentua dek, ja bai. Bi gaituk, osea, errexago, bien claro, arten. Bi buru pentsatzeko. Bi buru, eta hortik aurrea, ba, elkartu ginean, ba, nik argi eta garbi neukan, dantza munduan zerbait bazan euskal dantzan inguruan, Juan Antonio Urbeltzen gana jo bergin nula, berak egindako 50 urtetako ikerlana eta dantzan, bueno, ba berarekin egon berri nula. Hasi ginean geratzen hitz egiten, hasi izan bere simbologiak esplikatzen, zer dagoen horren atzean, da txundituta gatu nintzen, da derrepende ikusi nun oso potentea izan zitekeela hori erabili pelikula bat egiteko. Fikzio bat sortu, bai. Dantzaz dantza lotzen jun, eta historioak kontatzen,
guzti hori erabilita, eta karo, hor sortzen da imaginario hortan, ba, gauza oso potenteak eta oso bizualak, eta ba sortzen diala. Zuk esan duzu, dantzaz dantza, historio bat kontatzen jun. Dantza bakoitzak jatorri ezberdin bat dauka. Nola lotzen dituzu dantza ezberdin horiek, ze hogei dantza inguru edo agertzen dira? Historio bat lotzeko, jatorri ezberdinekoak izanik. Bueno, hori ingenuna da, lehen esan dut bezala, simbologia horiek ezagutu, eta gero kokatu dantza hogei dantza erabilitu, baina hainbeste dantza pila bat daude. Bai. Euskal dantza tradizionetan, baina asko eta asko eta asko daude. Asko daude pelikulan ezagutzen itunak, lehenengo gidoian sartu nitun batzuk eta azaltzen ziarak ere badaude. Hori zein ginen, ba, ikusi, ze dantzarekin kontatu genezakeen amodio historio bat adibidez, ze dantzarekin kontatu dezakegu. Eta azizapan, karo, ni dantzari izanik ezagutzen ditut dantzak, pausuak ere bai. Nola konta dezakegu, ba, jendea lanean, taula gimnastiko koreografiko batekin, kontatu dezakegu hau, brokel dantza egin dezakegu, pixkanaka aztetzea, ba, dantza hau ontako balio digu, beste hau, dantza honei aldatzen badiogu ez dakitze, tal, ba, balio digu, transizio bezala, transizioak erabilituz orduan, baina eta ez zaten transizioak dantzatu gabe dira, gehienak. Bai. Eta bai, daude, desente batzuk ikusgarria dira, eta beste batzuk arruntago dira, baina dena oso pentsatua dago, ez? Horrekin ginen, lehenengoa dantzak aukeratu eta nola jun dantza bat bestera, ba, pentsatu historiari zer laguntzezion. Baina historia zein den ez diazu esaten? Bueno, historia da herri laborari baten historia da, ez? Izan daiteke Euskal Herriko herri bat, edo izan daiteke Ukrainiako herri bat, edo azkenean simbologiak oso antzeko dira Eurasian guztian. Eta historia kontatzen duena da, ba, herri baten, bai, nekazarien aztendia basabortu baten, lana egin ezkio arbola ateratzen da, arbola babestu egin behar da, babestu ezkio frutua ematen du, frutua zagarra da, gure kasuan, zagarrakin zagardua egiten da, behin zagardua da, hola, festa dago, eta festetan bakizu zertatzen. Hoxe. Zuk aipatu duzu, Koldobikarekin hasi eta gero Urbeltzekin ere elkartzen zaretela, hiruen arteko lana ikaragarria da. Hemen hiruek zuzendari bezala zaude, baina adibidez zuk esan duzu, horrelako lan bat egiteko Urbeltzekin harremanetan jarri behar zenutela, bai ala bai? Bai. Baina Koldobikaren estetika aldetik, kolore guztioiek, diseinu hori... Ba, eskerik pentsatzen duten bakoitzean Koldobika gabe ze izango zitekeen pelikula erabat ezberdina izango zen, ez? Berak egin duen lana hartzea Juan Antonioren simbologia hori, eta nola baita sortzea, janskera hori atrezo guztioiek, Kriston lana dago, bai, kriston lana dago. Lana eta, bueno, lana ordu asko, bilera asko, buelta asko guztiari. Gauzak ez daude eginda auta, punto ez. Mila buelta eman ondoren iristen da Koldobika bere emaitza horietara, ez? Zailtasun horietaz gain, nola iritsi lekutara, eta gero badago beste zailtasun handi bat prozesu guztionetan, eta izan zen finantziazioa, ez da? Bai, finantziazioa, nik uste guan dikane larri da hola asuntua, baina bai, betikoa oso komplikatu izan da, esplikatzea jendeari zer egin nahi genuen, eta bai, oso komplikatu izan da, baina bueno, ja egina. Hasiera batean egintzen uten ere bai, pelikula zatitxo bat, bilatzeko... Jaso genuen garapenerako diru bat, eta normalean garapenerako diru horrekin egiten dana da, ba, gidoia landu, edo lokalizazioetara jun bat eta bestea, bilatu lekuak, eta guk erabak egin nuen, hain abstraktoa zen egin nahi genuena, ez egin nuen, guazen egitea, sekuentzi bat. Eta erabak egin nuen egitea egartu behitiko sekuentzia, almute dantza, eta gero datorren transizio guzi horrekin. Pentsatzen lagunduko zigula, baina lau urte pasadia. Bueno, jendeare asko gustatzen zaion, guan diga jendea bihaltzen dit, behitu zaurkituetan, neria ez balitzen zela,
eta asko gustatu da, baina gero egia da finantzazio aldetik ez du etzula gehiegi lortu. Gero etorri zen igual laguntza pixka bat iazko laguntza Glokalekoa. Sari hori jasotzerakoan gutxienez bukaera bat egin ahal izateko. Bai, Glokalek aukera eman digu ba pelikula ondo bukatzea teknikoki, ez baita bai argia zaintzea ondo azkenengo talonaje esaten duguna, azkenengo ikutuak eta soinu aldetik ere kondizio oso honetan eta egiteko, baina baita ere izan zen autoestima pixkat eman zigun. Ze beti bukatu gabe ginun orduan, pelikula, faltatzean bukaera, azkenengo sekuentzia faltatzean. Eta izan zen pixkat aurkeztu eta sari hori, ba, pixkat autoestima bezala izan ginen ulertzen da historia. Bai. Hainbeste bildur zutenentzat, ulertzen da historia eta gustatzen da hemendik kanpo. Bai. Zian bi beldurra handienak, ez? Ulertuko bai. Da historia eta ulertuko da hemendik kanpo, ba biak zaria claro. Ematen dutena danak Madridko enpresa dira. Orduan esantzen dute bai, ulertzen bai, da. Esan ginen ba ondo goaz. Eta gero aukera hori oso ondo bukatzeko pelikula. Claro. Itzik gabeko pelikula. Bai. Dantza da protagonista nagusia. Bai, dantzaia bada izkera bat, bere hortan ez. Eta bai, jende harritu iten da, itzi gabe, jo, bitzi gabe milaga pelikula india, bizitza honetan, ez zain, arraboa. Garai baten ezintzan egin, itzekin, mutua, zan zina. Bai, jende harritu iten da, eta kontara daiteke, bai, egin dugu, itz bat esaten da. Pelikula guztian. Bakarra. Bakar bat. Bakarra. Eta aritzen zara, ez zara aritzen aktorekin, dantzariekin baizik. Bai. Eta beraiei aitua diet, beraiek ez direla aktoreak, interpreteak direla. Baina zuk esaten duzu, beraiek jakin gabe ere, aktoreak direla. Bai, eske harrigarria, zantze, jartze zenitun paper hortan, da bere ala egiten zuten ondo. Ez aitu aktoreak. Oituak daude taula gainean. Claro, tauletan oituta daude, eta ba, dana betzela, ba, batzuk hobeto besteago gero, baina gehiengoak, ez daukate inolako lotxa igual bai. Bai. Ez gara aktoreak alde hortatik, baina badute barruan zerbait. Holtza igotzen den edonor badu aktore. Bai, zerbait ere badu, ezta? Zer esaten dizute orain? Oain? Ikusi dute? Ezen, dantzariak? Bai. Ba, betikoa, ikusi dute pelikula, eta bai? Betikoa, bere jena katxas besteik ez dituzte ikusten. Ba, hori denok, ez da, bakoitzak berea. Denoi pasatzea egu, ez, lehen aldiz ikustezunen. Nik uste gaur ikuste dutenen, berriz, disfrutatuko dutela, eta lasaiago egongo diala. Porque lehenengo aldia ikuste dutenen, ez diazu jarri, justu ez detanka, orpua gaizki, hanka ez detal asko altxa hortan. Ordu pila sartu dituzte gainera, pila, eh? Pila. Ez haude oituak horren beste ordutan dantzan aritzea. Ta ia da, kriston lana egin dutela, eta portatu diala, ba, oso ondo. Eskertuak egon. Laguna ondileak egin ditut. Abai, bueno, horrein beraiekin dantzan arituko zara, lasai. Bai. Abenduaren, 21ean, areto komertzioetan? Bai. Eta, ze... Bueno, ni desiatzen, ja, venga, ja ez da nerea, ja, behin jende ikusten duen, ja, bakoitza berea egin dezala, disfrutatu dezala jendeak ikusten, da horrekin, bale. Entzuna dizut ere, honekin, pelikula honekin, dokumentalak egiteko asmoa duzula? Bueno, beti proiektua ziginanen, pentsatze ginun, claro, simbologia horiek ezagutu genitunen, da esan un jo, hemen hau dena... Material asko dago, eh? Material handia dago, hemen, bai. Ba, dokumental batzuk egiteko, eta egiten nahi geha. Bai, egiten nahi geha, eta telebizarako, etebelako, ba, 7 dokumental egiten nahi geha. Oso, hange. Osake, baina, bien bitartean, 25 minutukoak, bien bitartean, orain, erabat murgilduta, agurretxe besterekin. Bai, dana batea. Dana batea. Mundu honetan, dena edo batez izaten da, ezta? Hori da, baina, bueno, gustora. Zer moduz? Ondo, ja, labazte egin ditugu, ja, grabaziak. Orain dela, 13-14 urteko, lan tekniko eta artistiko berdina? Bai, baten bat igual kale indu, baina, bai. Kana baten bat gehiago... Aktore berria badaude baitare, bueno. Batzuk pertsonai batzuk mantentzen dira aurreko pelikulatik eta berri batzuk sortu dira, histori berrirako.
oso gustora gaude. Egia esan, aktorekin lana gustoa igea, oso ondo ikusten dugu. Beraiek ere zuekin, pletoriko daude. Ba, ni gustet, gaina ezagutzen dute bere rola aurreko pelikulatik eta horrek asko laguntzen diela. Bai. Ba, datorren zinemaldian agian ikusiko dugu Agurretxe beste edo noliz? Auskalo, guk betikoa, alik eta pelikula honena egiten saiatuko geha, eta gero bai. Pelikula berak eramango ditu, eraman behar ditu lekura. Oso ongi. Telmo, badakit orain zure minutuak urre direla, badakit segurazki hemendik beste nunbaitera joan barko duzula. Hala izango. Zorterik onena dantzarekin eta baita proiektu guztiekin. Mila esker. Zure prentxaurrekoan egon gara, fotokolan ere bai, eta hori guzti hori ikusi nahi baduzue, hementxe irudiak. Bueno, nik dantzan beti pentsatu dut proiektu honetan bi pelikula daudela edo egin zitezkela. Eta bat zan egin dugun pelikula, hau da nik hasieratik nahi genuena egin, fikzio bat egin, erabili simbologi guzti horiek eta eraiki historio bat, dantzaz dantza kontatzena. Eta bestaldetik beti pentsatu dut pelikula honek eman zigula aukera dokumental batzuk egiteko baitare, eta egia egiten dokumental batzuk, ba, esplikatzen pixkat oratzean dagoen simbologia guzti horrekin. Eta baina, printzipioz, beti danik aukera pelikula hau egitea zen fikzioa. Simbolu munduan egintez zaidak. Osa, ni normalien eskulturan artean erabiltzen den simbologi munduak, badut ja simbologi mundu bat. Eta horro beltzekin, Juan Antonio egin ere topoiten nuen nian beti hori intesetzi zaidan pilo bat. Osa, dantzan atzetikan, dantzan azpin, oinarrian, fundamentoko harri horietan dauden simbologi mundu bat. Eta Telmorekin, ba, zinean nian proiektu hau ere, hori ikusi genuntzala zati garrantzitsu bat. Ez bakarrik dantzak betiko kontestuan ikustea, baizik beste kontestu berri bat sortu behar zala. Eta Juan Antonioren simbologi mundu horrek, dantza simbologi eta sentidua mundu horrek, ematen zizkigula ja oinarri batzuk gidoi eta bueno, ba, beste planteamendu erabat ezberdina egiteko. Ia esan bat zegoen, igual, hasieran beti zegoen arrisku bat hor planteatzen zena simbologioi erakusten bada oso garbi ezalda galduko dantzaren zentzua. Bueno, hoi ere zan gauza bat hor erdian zegoena, ez da esploratu beharra zan ze puntok arte kontatu behar zen gauza simbologia horren bidez, ez da? Nik uste dut ala ere hor dagoela, gehiago esploratu nahi duen arentzat, barrun daudela. Bai, hasiera batean, bueno, hori planteatu zutenean, oza, ni gustora esan nuen baietz, ze azkenean esperientzia ezberdina izan da eta positiboa guretzat. Azkenean da gure mundu horretatik ateratzea, ez? Ta jazkena ezberdin bat edukitzea, dantzetan ere bai moldaketa batzuk egitea pelikula bat izan behar delako. Eta bai, arraroa zen, baina aldi berean kamera aurrean zenuen eta dantzatzen zen denean, osea, etzen hori sentitzen. Azkenean dantzan zen den eta eroso ere bai. Bai, batzutan bai, pues plano gertu bat egiten zizutenean edola, pues pixkat urduritzen zinen, baina eroso sentitu naiz nire kasuan. Dantza filman 200tik gora dantzarik parte hartu dute kamera aurrean. Dantzari horietako batekin egoteko aukera izan dugu. Gari Otamendi elkarrizketatu dugu. Entzun. Ba, duela lauzpabost urte, Telmo Esnalek eta Koldobika Jauregik proposamen bat egin zioten Juan Antonio Urbeltzi. Eta dantza filma grabatzeko aukera aipatu zioten. Eta proposamen hortatik bai neri eta Argia dantza taldean gabiltzanoi pelikulan parte hartzeko aukera hori sortu zitzaigun.
Telmo, gehienok honezkeo jakingo duten moduan, dantzaria izan zen, Juan Antonio Urbeltzen ikuskizunetan parte hartu zuen, ezagutu ere hala ezagutzen honik, umean intzanetik parte hartu izan baitete argiaren ikuskizunetan, eta Telmo esnan eretzat dantzaria izan da. Gero ikusi nuen gizon horrek pelikulak ere ite omen zitula, ezta. Grabazioan esperientzia ederra izan du da, gogorra esan daiteke, bueno, fisikoki edo sartutako orduengatik, baina egia esan, ba, bizi izan detenagatik eta pentsatzen dut degunagatik, ba, ikasitako guztiak eta bizitako guztiak merezi izan du. Izan du da zinegintzaren mundua barru-barrutik ezagutzeko aukera izan dugu eta alde hortatik gozagat izan du da. Gero ba, epika edo gehitu nahi baldin bazaio, ba, eukitu grabazioak hotz ikaragarriakin arantzazun, bardetan beroakin. Dantzari moduan pelikulan parte hartzeak ba, pixkanaka kontuatzen hasita gaude, ba, ziurrenik egingo digun ekarpen nagusia dela gure lana jende askok ikusiko dula. Alde hortatik ba, pozik nago, ze bueno, bizi osoa daramat dantzan, irakasle, taldietan, argian ikuskizunetan, eta pelikula honetan, bueno, ni eta gua batzutan nahasten ditut, ze iruditzen zait, argiaren bueltan ibilitako dantzari oso honen belaunaldi oso bat ikusi ahal izango dula jendeak pantailan, eta ikuste ez badu ere, ba, gordeta geldituko dela zinema bobinetan. Filme honek daukan xarma nagusia dantza da. Dantzaren bidez kontatutako istorio bat da, eta horrekin batera zinema gintza ikuspegitik estenak, bai Telmok garatutako kontaketan eta Javi Agirrek egindako argazkian, eta bueno, lehenguan ikusitako soinuekin eta ba, benetan gozatzeko egindako filme bada, eseri eta disfrutatzekoa. Ba, egia da, hitzik ez eukitziak askori, bueno, ez dakite errezeloa edo aurre iritzia sortzen diola, ba, ez dakite pelikula kontzeptualegia, zaila edo izango otean, baina nik gomendatuko nioke ikusleari esertzeko, eta gozatzeko, ze benetan oso errez jarraitzeko moduko istorio badauka. Plane goiagotan baditu bestelako historiak eta istorioak, ba, Juan Antonio Urbeltzek azken 50 urteetan garatutako mundu simbolikoan gainean osatutakoak, hoietako asko ere oso ulergarria dira historioan eta tramaren barruan. Beste batzuk akaso ba denek ez dituzte igual ikusiko, baina bueno, hori oro har artelan gehienetan gertatzen den zerbait da, eta alde hortatik ba eseri dadila ikuslea, eta ni ziur nago hitz pare bat esaten dira pelikula, baina hortik aurrea ba ikusten ditun dantzekin, irudiekin eta musika eta soinuarekin ere ba goza dezala. Euskaldunontzat dantza da gaurko izarra, baina Donostiako zinemaldian badira izar gehiago ere bai. Gaur adibidez, Donostia saria jasoko du Judi Dench aktore britaniarrak. Ezagutu dezagun pixka bat gehiago nor den Judi Dench. Thank you.
Zurriolako butakan gaude eta ohiko atalekin jarraituko dugu. Ikus dezagun Urtzi Urkizu lankideak zer prestatu digun gaurko izarren azpian atalerako eta segidan zinemaldian pelikulak ikusten dabiltzan gure kritikariek zer dioten. Izar azpia mundua dago, izarapean zerua. Dantzatzeu odonek, dantzatzeu bertinak, dantzatzeu gudariak eta tia mariak, atxiki txikia alakua da. Bat, fandangua. Bi, aurrezkua. Hiru, kortatunak. Lau, talautelatu. Dantza txiki txiki txirripitina, hau gozamena. Duela, 10 urteko parodia baten autoparodia txatxu hori alde batera utziko dugu. Eta kartelaren inguruko beste konturen bat, Telmodeum, ze duela egun batzuk, joan den astean, hor espainolezko lau hitz eta inglesezko hiru hitz jartzeko, bazegoen errata handi xamar bat, galardon da jartzen zuen. Bueno, ba galardon da, nei ez dakit, sonatzei gehiago galardon da, Sarandonga, Sarandonga, txitxuribi, txitxuribi, Sarandonga, txitxuribi, txitxuribi. Dena dela, Telmodeum, kontutu behar dizut zerbait. Duela zazpi urte, urte berri hona monaren estreinaldian hemen izan ginean ean, ba, kamiseta bat jaso genuen opari, eta bain olako artelan ederra izan da, ba, merchandising pixka bat, ba, eskatuko neko genizuke ere, kamisetaren bat, dantzarena, ba, guk ere egin dezagun, ba, ez dakit, dantza emanaldiren bat, hor, ez dakit, Salzburgon edo Zuritzen edo ikusiko dugu. Dena dela, beste kontu bat baita ere, kartel honen arira. Ze, esan dugu, zazpi hitz danak erderazkoak, lau gaztelaniazkoak bat errata izan zula, eta gero, Global in Progress, baina, zer da Global in Progress? Inork ez daki zer dan Global in Progress? Hortako, zertako, ba, beira, asko zobeto, erdarazko zazpi hitz erabiltzekotan, ba, frantsesezko esaldi bat edo jartzea, eta horrekin ba, gonbita egitea, esate baterako, voulez-vous danser avec moi ce soir? Danzez, kaukusez degurabiliko aurrentzako babestutako ordutegian ematen da saio hau, beraz, horixe proposatuko nuke, kartela hau aldatu, lehen galardondak kendu zenuten bezala, oain jarri, beste esaldi bat, eta jarri. Voulez-vous danser avec moi ce soir? Voulez-vous danser avec moi ce soir? Hoxe, ta bihar izango dugu oreina saltxan edo plantxan. Bihar arte aio, bihar arte aio, bihar arte aio. Eskutan entzuri izan donipe, Eker, baina iesu aurrez iesik egin. Ez aitxe, eskapa. Baina gero, benetan otzean pentsata esatzen dut. Zu, akaso, iesa esalda. Legitimoa, bertan geratzea, bezain. Thank you.
margolariaren kritikarekin hasi aurretik, gauza bat aitortu behar dizuet. Adinarekin gauza batzuk ikasi ditut, ez gehiegi, baina bueno, batzuk bai. Eta horien artean, pelikula bat ikusteko aurre iritziekin jutea ez du lako ezertako bali. Eta zergatik diot hau? Ba, Oier Arantzabalen debuta, suposatu duen margolaria filma ikusi aurretik, egia esan, interesa nuen, baina nahikeria puntu bat bizten zidan, egia esan. Baina, hori da azkenean zinemaren magia, bakoitzaren garunean, segun eta ze historiek, klik egiten duela, eta sekulako konexioa sortzen duela. Hori da inzuzen, Oier Arantzabalen margolaria dokumentarekin gertatu zaidana. Zeus horren bilen abil. Eta ez duten ez topatuten, hori da horrek motio eta oste, pintatuten segidutera. Errepikatu hori errantzabalek, margolaria ez dela Mikel Urdangarini buruzko dokumental bat. Egia da Mikel Urdangarin protagonista nagusia dela, baina kasu honetan Urdangarin pertsonaien arteko lotura izan liteke dokumentalean zean, eta bere musika aldiz guztia lotzen duen melodia. Zer nabarmenduko nuke dokumentaletik? Bueno, lehenik eta behin txuribeltz oso txukun batean grabatua dagoela, erritmo aldetik, nahiz eta hasiera batean motel xamarasi pixkanaka road movie estetikaren ebiliz, edo road movie den ukituak erabiliz, Mikel Urdangarin bidaiatzen doan enean, pixkanaka harrapatzen joaten zaitu, eta esan bezala bere musikak zeharo liluratzen zaitu, eta trama barruan murgildu arazi. Nabarmenduko nituzke hainbat momentu dokumentaletik. Alain Urrutiarekin London iriko London Eye atrakzioan duen elkarrizketa interesgarria, gasolindegian emakume horrekin gurasoen inguruan duen elkarrizketa, nabarmentzeko batez ere esaten den guztia eta esaten ez den guztia. Mikelek berak hausnarketarako jaurtitzen dituen esaldiak, kontzertuen inguruan esaterako, biolin jotzailearen historiare zoragarri iruditu zait. Margolaria bidaia bat da azken finean, espazioan eta denboran zehar, baina batez ere edozein artista da sortzaileek izan dezaken bidaia bat. Amaitzeko aipatu nahituko nuke konkretuki, spoileretan sartu gabe, amaiera. Amaiera zoragarri iruditu zait, esan bezala, dokumental osoan zehar bezala, txuribeltza erabiliz, baina kasu honetan margolaria abestia erabiliz, azken kontzertu bat ikus dezakegu, eta era bikainean, muntaialan oso on batekin, nola tartekatzen dituen dokumental osoan zehar ikusi ditugun irudiak, eta batez ere oso hunkigarri iruditu zait, nola sortzaileen inguruko lan bat bukaeran, saldi batekin amaitzen da, pantaila beltzu, eta ama guztiei eskenia jartzen du, ez? Sortzaileen inguruko dokumental bat izanik, ama guztiei eskaintza, irutzait oso polita. Beraz, lan oso gomendagarria, oso txukuna, eta momentu batzutan unkigarria. Zinemaldiko laugarren egunean gaude, eta jada, pelikula desente ikusteko aukera edukidet, baina esan behar da, gustoko edo gehien gustatu zaidan pelikula atariko bat, lehenengo egunean ikusteko aukera eduki nuen, Apuntes para una pelikula atarakos dokumentala da, Leon Siminianiren bigarren lana, bere lehenengo lana mapa izan zana, eta bigarren honetan, abiskat ikusi dezakegu, zer gertatu zen Madrilen 2013 urtean, bertan egontzalako lapurreta oso handi bat, banku bati, lapurreta saiakera bat, eta lapurreta horrek egin zuena, atxilotu egin zuten, eta ikusi zuten nola egin daiteken Madrileko estolderietatikan, hainbat banku etxetarako gertura sartzeko aukera dagoela,
Eta horren inguruko ba, dokumental oso berezio bat egiten du Siminianik, protagonistaren gana errespetu oso handiz gerturatuz, eta bueno, gehasan, aipatu zuen bertan ere, ba, bueno, ba, pena bat izan dala protagonista gerturatzeko aukerarik ez izana, azkenean ba, bueno, ba, bere irudia ez da ikusten pelikulan, eta bere burua ba, ba, gorde nahi duelako gaur egun. Eta egia esan dokumental oso interesgarria da, batez ere baita prozesu kreatiboaren inguruan ere asko reflexionatzen du, zer atera, zer ez. Eta egia esan nire ustez lan oso interesgarria egin duela, ba bueno, ba aktore, osea, zuzendari honek. Gero bigarrena baita zinemar espainiarrarekin errazen, osea, zinemar espainiarra da, El Reino da, Rodrigo Sorogoyenen azkeneko pelikula, Isabel Peñarekin beti egiten du lan gidoian, eta, bueno, ba, pelikula hau espainiar korrupzioaren inguruko, ba, bueno, erreflexio bat da, nik uste. Eta pelikula honek erakusten diguna da, ba, bueno, ba, partidu politiko bat, zer nolako trama korruptoa dena, askori gogoratuko gaitu Espainiako Partidu Popularraren trama ikusten dugula pelikula honetan, baina ez da inoiz esaten ze partidu politikoa den. Eta bueno, ba, kidetako bat ba azkenean bere ba ez dauka babesik eta babes falta horrek ba bueno ba pelikulan zehar egiten dituen ekintzak ikusiko dira. Thriller aparta da eta bueno, nik uste pelikula usai ofizialean egonik agian aukerak edukiko dituela ba maskorren bat irabazteko, agian aktore lanengatikan edo gioiarengatikan mentzat aukera handiak dituela ba bueno, esan daiteke. Eta gero, bueno, ze pelikula ikusi nahi duten, pentsatzen baldin badet, oraintxe bertan duela gutxi amaitu den Veneziako zinemaldian pentsatuz, Roma daukagu. Alfonso Cuaronen Roma pelikula, kriston, bueno, behintzat, arrakasta eduki zuen Venezian, eta jendeak askok gaur egun jasaten du, ba, bueno, ba lan aparta dela eta obra maestra bat izan daitekela. Gainera Netflixen produkzioa izanik ez dakigu gero pantalla handietan ikusteko aukera nola izango den. Orduan ba bueno, zinemaldia behintzat oparitzen digun aukera hau aprobetxatu beharko dugu zinemaldian. Tira, eta saioaren bukaerara iristen ari gara, eta ikusi dezakezuen bezala, bakarrik enago oraingo honetan, Urtzi Urkizu Berriako kazetaria dugu hemen, kaixo Urtzi? Bai, kaixo. Ikusten zaitugu beste ataletan ere bai. Eta Ander Makazaga, zinea.eusetik datorkigun kritikaria, zer moduz? Aupa, osondo. Ongi, Ander. Bai. Ez dakit konturatu zareten, baina nik esanen dizuet. Hemen teknikari lanetan, erdi Nafarroa Berakoa eta erdi Xubero Arra den joana dugu, gero Lapurditik Eki datorkigu, Arabatik Lara dugu, Urtzi Bera Gipuzkoarra, ni Naparra, eta guain Ander, Bizkaitarra. Gernikarra, bai. Oh, ba, hori, Gernikarra, Bizkaitarra, bai. Ia dena gaude, Urtzi? Bai, bueno, edabideen elkarlanean seirak bat gara. Egia da? Bueno, hemen zazpiak bat. Bai, eta hemen zazpirak bat. Bueno, ez gara horretara etorri, eh? Pixka bat zinearen inguruan arituko gara. Hasiko naiz, egun osoan zehar gabiltza dantzaren inguruan, Telmo Esnal hemen izan dugu, prentxaurrekoan izan gara. Nik ez dut zorterik izan, baina badakit zuek atzo prentxaurreko emanaldian egon zinetela. Esan berkau diazu, eh? Dantzaren inguruan zer daukazu esateko? Bueno, ba hori da, zuk esan duzun moduen, atzo gabaz ikusi genuen dantza, eta niri egiz izan da piloa guztu biaten. Batez bezalan erabiltzen duen zuzendarisek dantza bera hizkuntza moduen, ez da? Esan beharreko gauzak transmititzeko, eta hori, azken finin hori. Protagonista nagusia dantza bera dugu orduan. Bai, bai. Bere dantzaren bidez kontatzen du historioa. Bai. Bai, hori da. Urtzizu? Nik esango nuke, zinemaz arago doan artelan bada. Bai? Bai, bai, da dantza hor pantailan eta ez dakite harrituta eta baina harridura ederra izan zen atzo disfrutatzea dantza film horretaz eta ba, soinua ere ikaragarria da, sartzen zara benetan hor dauden azpiko nolabaiteko dantzaren bitartez sartzen zaizkizun historioietan eta lokalizazioak ere ikusten da oso zaindua daudela, jantziak oso fina eta bai, iritzen zaite gero abenduan areto komertzialetara iristen denean egon daiteke beldur pixka bat zenbait ikusle ba itzi gabeko film batera joango tiridan edo ez, baina nik behintzat gomendatuko dut, biziki gomendatuko dut film hori ikusteko, ze
zesan bezala artelan oso ederra irutu zait. Bai, nik azpimarratu nahiko nuke, berak esan duena, jantzisen kontu ebe bai, ezta? Euskal dantzak dire, baina ez toaz euskal... Oiko tradizioko jantzisekin jantzitzen. Da horrek unibertsalizatu ditzen dagoa purtzuet, ba, kontatu nahi dauen historioa. Hori oso interesgarri iruditu jate. Urtzi, irakurri zut, Harribitxi bat utziko digula Telmok bai. Obra honekin. Bai, bai, nik esan nuke baietz. Bai? Horre luzaroan galdituko da, Harribitxi bada. Eta agian pena pikin badaukat, sail ofizialean ez dela leian sartu. Claro. Da, leiaz kanpo, eta agian zaila zen, baina ez dakit, nahiz eta historio bat kontatzeko modu ezberdina izan, gero gelituko da, azken finean, zinemaldi honetatik sari, bueno, agian Irizar saria irazezak, hori bai. Bueno. Baina hori aukera bada. Baina behintzat, Palmares ofizialetik kanpo gelituko den film bat dala badakigu, ez dalako beste pelikulekin lehian, eta iruditzen zait, badala garaia ere, horrelako proposamenek ere izatea aukera lehiatzeko beste pelikula tradizionalago edo ohikoagoekin batera. Bai, guztiz ados nahi, nik uste dut, sai ofizial baten be bai, era honetako ekoizpen ausartak bai, sartzen hasi behar dela Donostia Zinemaldiz, eh? Adibidez, Kanesen, bueno, beste kontu bada, baina Godarden filma jarria aurton sai ofizialien, eta itzen da Kristolako batakazoa, holan esatearen. Bai, asmatu dabe bertan, sari berezi bat, berari bakarrik emoteko. Baina ikus dut, konparazio antzeko bat egin leikela ez zuzendari aldetik, Godarrek laro eta ma pik urte dekoz, da ibilbide oso luze bateko batzitik, baina bai produktuen kalitatien eta ausardi zen. Eta beste zinemaldi batzutan izan dezake ere esan duzue areto komertzialetara abenduan iritsiko zaigula, abenduaren 21ean okerrez banaiz, bai. Baina beste ibilbideren bat, beste sariren batzuk hemen leian aritzeko aukerarik ez duenean? Ba, egitzen da ez dakit. Ez dakit. Denbora gutxi da, bueno, ikusiko dugu ze ibilbide egiten duen, ze jasotzen duen, uzta bintzat, orain publikoaren ere jasoko du bintzat. Bueno, azken gauza bat. Bai. Atzo, emanaldizia amaitzu zanien, txalo zaparrada batek hartu eban publikoak. Bai, irrintzilepe bai entzun ziren, eta oso momentu unkigarriz izan zen. Bai. Ahi ze pena horre egon ez izan, baina bueno. Donostiako zinemaldean gaude, baina zu beste zinemaldi batzutan ere egontzara, Veneziakoan ere egontzara. Bai, aste pare bat, oso indala, aste pare bat. Orain dela aste pare bat, oso gertu daukazu. Ze alde daukagu, ze berezitasun daude? Venezian dinezu? Bai. Da, berezitasun handizena da, nik uste dut, Donostiako zinemaldze zerrendan azkena dela. Abai? Azkenetarikoa dor duen, eltzen jako nusta ez dela, igual horren deigarri ze zuzendari izenen aldeetik edo. Baina nik uste eta urtongo sail ofiziala nahiko potente joango dela. Gainera, bueno, dekon beste berezitasun bat da, oza, zinemaldizek, Veneziako eta Kaneseko pelikula esanguretzunak ikusteko aukera deko gule perlak zailen. Hori ere egia da. Datozkigu ja beste batzutan. Bentaja bat bada, bebai. Baina zuk esaten duzunaren abrera, data zaldatuko bagenu, agian beste kartele bat izan genuke? Ez, gaur egun ja bestetu uste. Ez, ja badu ja bere... Bai, Veneziak eta Kanesek eta beste ibilbidea luzago bateki, eh? Baina borrokatu behar da, bebai, guk amendeko gugun zinemaldi honetan... Honen alde, bai. Esan, bai. Urtzi, nazioarteko zinemaldietan Donostikoa ezagutzen duzu, besterik? Ez, oraingoz ez, baina itxaropena badaukagun, noiz bai ez da, batera. Inoiz ez dakigu, zer gertatuko zaigun bihar, edo noragoa zen bihar. Bueno, joanen gara, baina zu egon zara Donostiako zinemaldiko inaugurazio ekitaldean. Han egon zinen? Han izan nintzen. Eta? Ba, ondo. Gustora? Bai, parrere ingenuen, eta, bueno, Nagore Aranburu aritu zen euskeraz, bakarrezketak eta egiten, eta oso finaritu zela esango nuke. Beti bezala bikain, ez da? Txalo gehiago zeuden, gaztelaniazko espitzak zeudenean,
baina bueno, guk euskarazkoi gehiago engenien. Nagoreri txalo gehiago engen iztion bai. Inaugurazio ekitaldean egon zinen, baina inaugurazio ekitaldia eta gero beti festatxo bat ere egoten da. Ez dakit horre egoteko aukerarik izan zenuen? Bai, bai, han izan nintzen. Bai, eta oso ondo. Urrengo goizean ezain ondo, baina bai. Urrengo goizean, bueno, gaueko kontu guzti hoien zama eraman behar. Bai, baina alezak. Nik badakit fin hemen egon zinela urrengo goizean ere bai. Bai, bai, hemen nintzen, baina bizitzak alako gauza ditu eta denerako tartea aurkitu behar da, lanerako, divertimendurako, pelikulak ikusteko eta, bueno, ba, ardurei heltzeko ere, bai. Zurekin bat nator. Pelikulak ikusteko esan duzu. Zer da ikusi duzuena orain arte, Donostiako Zinemaldi honetan, Anderzuk? Ba, zai ofizialean ikusi dodaz batezbe, osa batezbe nioz esan, gehitzen guztu bat esenak izan dire El Reino, Rodrigo Sorogoyenena, eta Frantzetik etorri dan Philip Carrel zuzendarian semeak zuzendutako Lon Fidel. Eta bi hoiei gustoko bai, eta gomendatzen dituzu. Bai, horrek orain arte ikusitakoatatik, nik uste dut, zuku gehitzen atara aldiren filmak direla. Eta ikusteke dauzkazunak zer ikusi nahi duzu? Bueno, ba In Fabric, uste dut bizar joango naz ikusten. Eta Angelo be bai ikusteko gogoa dekot. Esto normalin esto taskorik irakurtzen pelikulei buruz, ba, bertan sinemara joan da bertan zuzeneko esperientzia hori aukitzeko, ez da, inungo influentziari barrikuteko, da horregaitzik, ba. Aurrerekariri gabe bai, joaten zara, ez da, zu bai, jaso bai, eta gero. Zuzendari ze ezagutute, igual, eta horan, da, aukeratzen dut gutxi gura beraz, filmen nahi dudan, edo zeinekin jesta eta ustan. Ongi. Eta urtzizuk, zer ikusi duzu, zer izan duzu gustoko? Ba, euskal produzioen artean, ba, Mudar la piel dokumentala oso bai, berezia irutatzen zaidan. Bai, zuk ere ikusi zuen? Bai, ikusi nuen egitxe, bai. Bai, horre, ba, etaren eta gobernaren arteko bitartekari bat, enda protagonista, eta batez ere, ze harreman daukan, ze adiskietasuna, CNI-ko Espainiako Zerbitzu Sekretuetako espioi batekin. Eta, bueno, gainera historia hori kontatzen du, bitartekariaren alabak. Hori da. Ezta? Eta bai, horrek dokumental horrekin inauguratu zuen Zinemira saila, Kubo txikian eta bai, iruditzen zait oso lan interesgarria dela eta gero gainera nola lortzen duen nola lortzen duten Ana Schultzek eta bere zuzendarikideak ematea buelta historiari zailtasunak zituelako topatzen dituzelako grabaketetan aurrera egiteko zailtasunak, baina oso bai, oso modu inteligentean eta egokian ematen dio gero amaiera historia horri. Ikusi duzu ere Margolaria, ikusi bai, zenuen, ezta? Bai, Margolaria, eta? Ba oso ederra baita ere. Bai, bai, Oier Arantzabalek hemen izan genuen, Oier? Bai, sekulako lana egin du eta Mikel Urdangarinen munduaz aparte, bada historia unibertsal bat eta iruditzen zait nazioarteko jaialditan ere bere, bueno, oihartzuna izan dezakela eta proposamen oso interesgarria Margolaria du egin. Eta ikusiko duzunik zer daukazu hor zure zerrendan? Ba, adibidez, astazkenean Vitoria 3 de marzo filma ikustea joango naiz eta badaukatuko gaundia baita ere Black Isbeltza ikusteko ostiralean animaziozko filma. Gainera izango ditugu hemen Fermin Muguruza eta Beñat Beitia pelikula ez hitzaiteko eta ea zenbaten duen Black Isbeltzak. Oso ongi. Ander, bai, kritikari bezala aurkeztu zaitut. Bai. Eta jakin gainera, jakin dut, kritika, zinema kritikako masterra egina duzula. Hori ikasi ere egiten da? Bai, bo, gaur egun ja. Madrilen egon zinen, bai, eta? Bai, Madrilen egon azburtu osoa, Eka Meskolan, kritikako masterra ikasten bai. Eta gaur egun danetarik ikasi alda. Nik uste dut hori oso ondo dauela, ze bertan, zineskolan, orain Elias Kerejeta zineskolan, bai antzeko. Ez da master de berdine, baina komisariotza eta olako masterrak bai azkenien beharrezkoa dire. Ez da, bestelan, jentik ikusten, jentik biherri esan bateko, nahi bateko, ikasketa jakin batzuk burutu nahi deuz, baina igual oin arte ez du eukin aukerarik, ez da egon deialdirik edo masterrik. Da apurke bagoa sapurtzuet, beti espezializazio horretara, ez da?
Geroz eta gehiago jakin, geroz eta beldur gehiago dizuete zinegilek. Ez dut uste. Gero eta profesionalagoa zarete, ez? Ez dut uste. Gauza honak ere esaten dituzue, alderdi honak ere, bai. Bai, bueno, azkenin kritika bat egitea ez da zure... zure iritzia holan talkoa lemote, ez da azkenean aurrek analizi bat, pelikulen analizi baten behar duzu, eta hortik abiatute, ba, zuk esandako guztitze arrazoitu behar duzu, ez da guztau inate, ez jate guzti, ez da aur geratzen. Ahora joan behar da. Horretako batez behar denbora behar da. Osa, pelikula bat ikusi da segitzen kritika eta itzi oso arriskutu izen leike. Haro. Denbora bat hartu behar da, bai. Digeritu. Bai, digeritu, hausun hartu. Bai. Zuzendariari buruz irakurri, bere aurreko lanak. Eta... Uh-huh. Oso ongi, bikote. Ez da bateko lan bat. Osa, pentsa oso behar da. Oso lan handia dago latzean, bai. Bueno, bikote. Zuen eserleku hauek nahi baduzue, zuentzat ere beste egunen batean libre daude, eh? Zuek ikusi. Guk prozarren hartuko zaituztegu. Eskerrik asko, tortzegatik. Zeuri. Eskerrik asko. Izango dugu elkarren berri ez ziur aski, ezta? Bai, nik uste dut bai ez zurtzi. Bueno, eta zuei ere agur esateko momentua iritsi da. Badakizue beti Euskal Herriko ekoizpen baten irudiekin uzten zaituztegula, film baten trailerrarekin, eta gaurkoan ikusiko duguna David González Rudiez zinemagilearen La noche nos lleva filma. Gozatu eta Zinemaldion.